ciudadanok, egun importantia da, bai kontrabiente marea, hame etorri zarielako benetan eskerrik asko. Eskerrik asko herriko ikastetxe, ikasle eta irakasle dan hori, udaleko langile guztiz hori bebai, Errosape eta Zareginetako emakumiei eta hemen zauzien herritar dan hori gizartietakun arazo larri honen aurrien erakusten dozuien implikazioen eredugarri zedalako. Danon implikazio eta jarrera aktibuek aldatuko doguz jendarte honegaz. Gaur, azarueko 25, emakumeen ganako indarkerizen aurkako nazioarteko egune da. Nazio Batuen erakundiek hor aulan izendatu dauenetik. Egun hau aprobetsata, barriro be geure gaitzespenik, kondenarik gogorrena adierazi nahi dugu. Alde batetik, emakumeen kontrako edozein indarkeri adierazpenen aurrien. Fisikoa izan, psikologikoa izan, sexuala izan edo simbolikoa izan. Eta bestetik, sexismo mota danan aurrien be, gogor salatu nahi dugu. Sexuen araberako rol estereotipatuek hartzie edo bizitzaren esparru askotan emakumiek ez ikustie gogor salatzen dugu. Gizartien dakun arazo estruktural oso importantie da. Eta zeintze honen oinarrize, emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasunik ez dakule eta ganera ez dugule aurrera itzen. Emakume jaiotiarren aukera ezberdinek dakuz eta gure askatasuna mugatu eitzen jaku. Beste erabateko gizartie eraiki behar dugu danon artien. Danok nahi dugun modukuek izateko askatasune euki behar dugu. Garatzeko aukerak izan behar dugu eta berdintasunezko eta errespetukuzko tratue merezi dugu. Eta errespetatzi ez da bakarrik ez erasotzie, baizik eta pertsona bakotzak beran bizibilbidie egin alizatie. Berdintasunezak batzutan mugatu eitzen dauen arren. Eta beste, erakunde. Guztizetatik, ardure sozial eta politikue daku. Importanti ganera. Berdintasun politika aktibue integrala eta koordinatue garatu behar dugu danon artien. Eta tratu honak sustatuko dauzan gizarti eraiki behar dugu. Aurreritzi, rol eta eguneroko jarrerak berrikusiz. Eta hau zeuekaz lortuko dugu, herri guztizegaz, ikastetziekaz, eta zelan ez, herri zendakuzen emakume elkartiekaz, Errosape eta Zareginekaz. Eta herritar danari eskari bet eitzen dotzagu. Geurrik aurrera be, egunaro, konpromiso pertsonal eta kolektibuek hartzeko. Eta danon arteko implikazioegaz, seguru nau, gizarte hau aldatuko dugula. Eskerrik asko dan hori, eta orain, herri ikastetzietatik eta emakumien taldietatik, euren berbatzuek entzungo dugu. Eskerrik asko. Gu gizakiok gara maitasunaren ikurrik. Beraz, gizakitzat hartu behar dugu elkar. Desberdintasunik ez ekarri. Gizon zein emakume denok batera ezte. Emakume zein gizon guztiak errespetatzen. Mina dago irainetik harago. Gorrotoa dago gutxiezetik harago. Ez dago maitasunik gorrotoa badago. Gutxika bagoaz berdintasuna lortzen. Gero eta tratu txar gutxiago baititugu onartzen. Hala ere ez utzi pausorik atzera ematen. Zehetasun txikiena ere baita hautematen. Genero indarkeria salatzeko eguna iritsi zaigu aurten ere. Hurbileko emakumeei eragiten dien kasuak ematen dira egunero. Bata beste lurralde eta kultura ezberdinetakoei eragiten diotena ere. Indarkeria hau berdintasun ezaren eta batak bestearen gainetik duen boterearen adierazle da. Emakumeak izatearen genero indarkeria pairatu dugu askotan. Mehatxuak eta sufrimendu fisiko, mental eta sexualak ere genero indarkeriaren adierazle dira. Fisikoki emandako golpeak oso gogorrak badira, psikologikoki jasotakoak are gogorragoak izango dira. Emakume batzuek eskutatzen dituztenak eta min handiagoa ematen duten horiek. Hauek kolpe ikusezinak dira, suntsitu egiten dituztenak eta aldi berean ikusezin bihurtzen dituztenak beraien autoestimua zapalduz. Bestalde, komunikabideetan ere genero indarkeria oso argia antzematen da, haien iritzi edo irudien bidez, baita instituzioetan ere.
emakumeengan eragin negatiboa duten arau eta legeak sortzen dituzten gizonek duten askatasunaz gozatzea ukatzen digutelarik. Errosapek berriz ere indarkeria salatzen jarraituko duela aditzera eman nahi du. Adierazpen eta era guztietan edozein lekutan emandakoa edonongan gizon, emakume, gazte, zahar, sexu eta egoera guztietan indarkeriarekin amai dezagun. Badoaz globoak egan, badoaz zerurantz, badoaz. Gure eskuak gora esku zabaldu esku luzatu hau. Eta albarrikatu more kolorez oiukatu ozen nekatu gabe. Oiukatu indarrez gizon zein emakume edonok aho batez oiukatu ozen. Emakumeen ganako indarkeriari ez, eta mila biderrez ez. Emakumeen ganako indarkeriari ez, eta mila biderrez ez. Biharrien gizon danak dauz nire gainetik. Danak dakize neu baino gizeago. Marite, informatikoa, 36 urte. Beti dekot osaba onduen eta beti ukutute. Ez daz gustaten, ez da hitz zer egin. Ziortza, 8 urte. Atzo gauien, itzerezko ikarie pasan hauen etxera bidien. Baten bat neuri segike etorzan eta. Lorea, 17 urte. Nire mutil lagunek minigoniegaz joaten ez doz ditzitzen. Gainera, beti dekot telefonoz kontrolatzen. Ikerne, 15 urte. Nire mutil lagunek nik guzan ala ez beti ikututen nau. Bardintzo nik zer esaten duten. Bane, 23 urte. Nire gizona huergan kalien, da nik ezin urten guzan dabez. Dana prepareta okin bidotelakoan bera allega orduko. Begoña, 61 urte. Indarkeria era askotakoa da. Indarkeria ez dira bakarrik hilketak eta eraso fisikoak. Hain ikusgarria ez dan indarkeria adin eta leku guztietako emakumeok egunero bizi dugu. Eta zergatik? Eta emakumea garelako. Orain egiten dana, baina askoz be gehiago behar dugu emakumeen ganako indarkeriagaz amaitzeko. Prebentzioa behar dugu. Baliabideak behar dugu. Informazioa eta babesa behar dugu. Gizartea mobilizatu egin behar da. Instituzioek euren egitekoa indartu. Politika aktiboagoak bultzatu. Neurri eraginkorragoak. Ez da nahikoa urtean behin kalera atera eta plazak betetziagaz. Bihartik aurrera lanean segitu behar du. Mugimendu feministaren eskakizunak aintzat hartu eta elkarlana indartu. Horixe behar dugu. Matxismoak hil egiten gaituelako. Zareginek, Bermeoko emakume feministen sariek, indarkeriaren mota guztiak salatu gure ditu eta egunotan abiatu dugun kanpainaren hurrengoko pausua gaur arratsaldean emongo dugu. Horregatik bada, Errosape emakume alkartegaz batera gaur arratsaldean antolatu dugu konzentrazioa eta salaketa ekintza. Eta bertan parte hartzeko dei egin gure dugu amendik. Zatozie gugaz batera emakumeen ganako indarkeria salatzera. Eta bihartik aurrera lanean segitzeko deia egin gure dugu. Nork bere mailan denon egitekoa dalako indarkeria honegaz amaitzea. Bueno, eta beste barik, benetan eskerrak emoteko edak gaur hemen ikustaten jentetzie. Pentsaren dut gaize benetan keskagarriz dela, datuek argi dauzen zutizen, eta argi dau bai hezkuntzatik, bai udaletatik, eta bai herriko movimentuetatik, lantzarrera aktiboegaz segidu behar dugule, eta alik eta indartzuen egotie gudanok importantia izango da, beraz. Eskerrik asko, eta orain dano batera, globo horrek botakuz zerora, eta beste barik, egunon bat.